Franco izan 75. Eta berandu izan. Eta, hain berandu zen. Ni Bilbon bizi nintzen, da, orduen terribli izan. Bilbone, gu pisuku eta naberu gino zen, deutzure. Hori kontatu. Esate ben, danok, ni birri nengoen Bilbon, eta etorri ziren da danok erun gino zen. Euki gino esan, gau bat, erun gino esan goizeko 8 inguruen, etxe guzti errekiztate geba, da sortu gino esan bijamonien 3 ero. Baina orduen, jarraitu ben jentie deten izen, baina orduen izen zen terrible. Da orduen esaten zen, jentie eukila Bilboko 6 plazan. Baina orduen, egon zan sasoi bat, ja Franko azkeneko kostikarak, eta izen zen, bueno. Zein izen zen aitzakia zu deten Gu deten itzeko, arizo ben dira atzakire. Torri zan, errakista besan ezera, apapele matopo bela baize papelita zen. Bizuen bizi ginen 6. Eukinean, nire gogoratzen az, galderak justi izan, da berse batzarretara joten ginean, eta flexinuek eiken, eta eta bijamonien ordu bizitan ero. Osa, torturatu behin zintuen, orduan. Hombre, beste tortura batzuk asko morala bai. baina Fiziko no, pero moral. agujeta gero bai.